Kaixo, ongi etorria. Zatiketa batean, zatitzailea baldin bada mota ontakoa, isa gehi zenbaki bat, edo isaken zenbaki bat, baina zenbaki hori gai askea baldin bada, hau da, zenbaki konkretu bat, orduan zatiketa egiteko erabili daiteke Ruffieren erregela. Horan, goazen ikuste hemen, non erabili daiteke? Erabili daiteke hemen, zatitzailea da isa keriru, bai. Hemen, hau da, isa berbiken bat. Beraz hemen, ezin dugu erabili Ruffieren erregela. Egin bat genuke zatiketa bat. Eta hemen, baita ere, da, isa gehi bi. Orduan, bi zatiketa hauek egingo ditugu Ruffieren erregela jarraituz. Hasteko, polinomiak ordenatutako behar dute. Horran hemen ikusten den bezala, berriru, geho bost, isa, hau ordenatu behar du. Hau ditit txikira. Orduan, hau da hundiena. Gero dator hau, ken zazpi isa, gero ken bost, eta isa ken ditu. Beraz, zatiketa nola egiten da? Ba egiten dena da, kentzen dira letrazko zatiak, eta uzten dira bakarrik koefizienteak. Hoi da, lehenengo pausua. Orduan, dugu, hirugarren mailakoa, bigarren mailakoa, lehenengo mailakoa, eta gai askea. Orduan, hirugarren mailakoaren koefizientea zein da? 2. Bigarren mailako koefizientea ez dago. Orduan, 0. Lehenengo mailakoaren koefizientea -7. Eta gai askea -5. Hoi da, lehenengo pausua egin behar duguna. Jarri behar dugu ordenean, eta falta baldin bada mailaren bat, horran 0 jarri behar dugu. Bigarrena, zatitzailearen gai askea hartu behar dugu, eta zeinua aldatu. Hemen ze jartzen du, -3. Horran ze jarri behar dugu, kontrakoa, 3. Orduan, orain, bai hasi daitekela egiten. Geruko ditugu denak. Eta hasiko gara. Nola egiten da? Horrela egiten da, batuketa. Eta hemen dagoenean, bidertu behar da 3. Orduan, 2 batu egin behar da. 2 eta hemen ez dago zer? 2. Eta hemen zenbakia, bidertu behar da beti honekin. Orduan, 3 bider 2, 6. Ara eramaten dugu. Bidertu ondoren, horrea. Horrein zen behar dugu, batuketa. 0 gehi 6, 6. Eta hemen dagoenean zen behar dugu, 3 bidertu. 3 bider 6, 18. Honea dator. Horrein egin behar dugu, batuketa. 18 eta -7. Hori da, 11. Eta hori egiten dugunean, 3 bider 11 egin behar dugu horrein. 3 bider 11, 33. Eta iritsi gerenean, horrein egin behar dugu, azkeneko batuketa. -5 eta 33, 28. Iritsi girenean, orain, banatzen dugu azkenekoa. Zergatik, hau ondara delako. Hori, ondara da. Eta orain, hasiko gara, hemendik onera. Lehenengoa da gai askea. Eta gero da, lehenengo maila, bigarren maila. Orduan izango litzake. 2 isa berbi, zara, isa berbi, hau isa eta gai askea. Urreko da, 6 isa, positiboa, eta haure positiboa, gehi 11. Eta ondarra esan dugu dela, 28. Orain, zatiketa hau egingo dugu, lehenengo zer egin behar dugu ordenatu, 5. maila, 4. maila, 3. maila, lehenengo maila, gai askea. Orduan, jarro dezagun, 5. maila, 4. maila, 3. maila, 2. maila, eta gai askea. 5. mailaren koefizientea, 1. 4. mailarena, 1. 3. mailarena, -7. 2. maila ez dago. Beraz, 0 jarri beharko dugu. Lehenengo maila, badago, 21, positiboa. Eta gai askea, -1. Horrein zer egin behar dugu? Hori jarri ondoren, zatitzailearen
gai askearen zeinua aldatu. Ze jartzen du? Plus bi. Ze jarri behar du hemen? Minus bi. Horren, bai hasi gaitezkela, zatiketa egiten aukatuko dugu. Eta hasten gira honekin. Bat. Jetxin barko dugu. Bat eta hemen ezerrez, bat gehi bat. Honekin hasi behar dugu bidertzen, Minus bi, bider bat. Minus bi. Eta jarri behar dugu, gorago. Beti, bat eskubirago. Emaitza. Horren, horrela, batuketa egiten da. Bat gehi minus bi, minus bat. Hone eritzi denean, honekin bidertu behar dugu. Minus bi, bider minus bat. Plus bi, hemen jarriko dugu. Horrela egin behar dugu, batuketa. Minus zazpi, gehi bi, minus bost. Horrein, bidertu behar dugu, honekin. Minus bi, bider minus bost. Plus hamar. Jarriko dut, zeroren parean. 0 gehi hamar. Horrein, hamar, bider minus bi. Minus hogei jarriko dut, eskubireko. Zen bada, hogeita bat, ken hogei bat. Minus bi, bider bat, minus bi. Eta minus lau, eta minus bi, minus bi. Eta banatzen dut, zertarako, hau ondara delako. Horren hauek, jakin behar dut, zer mailakoa diren. Hasten naiz beti hemendik. Hau da gai askea. Eta horren, hau da, lehenengo maila, bigarren maila, hirugarren maila, laugarren maila. Horren hasiko gera, jartzen. Kenduko tau. Laugarren maila. Bat ez dut jartzen. Guatu zetez. Urrengoa, minus bat, isa berriru. Minus isa berriru. Urrengoa, minus bost, isa berri. Urrengoa, plus hamar, isa. Bat, positibo, hori amaitza. Eta ondarra izango etzake minuse. Ikusten dezun bezala, zatiketak Ruffiniren erregala jarraituz asko zerrexagoa dira. Horren fantaztegu erantzuna jartzea modu egokiago batean. Gogoratu zaitez, zatikizuna, zatitzailea, izaten dela zatidura eta hemen ondarra. Ba egiten dela da, zatikizuna berdin, zatitzailea, bider zatidura, gehi ondarra. Hoi da jarko duguna. Horren hemen, zein da zatikizuna? Hau. Berdin. Hau da, zatitzailea, hau da, zatidura, gehi, ondarra. Hau, modu egokiago batean jarri dugu. Eta horren, beste honetan. Hau da, zatikizuna, berdin. Hau da, zatitzailea. Bajartzen dugu. Isa gehi. Hau da, zatidura. Isa berlau. Gehi, fantasiago ondarra. Minusen. Eta hori izango zateke, bigarren modu. Eta honekin bukatzen dugu. Beste bat arte. Agur.